Eta orain 5 lagun izanen ditugu hemen gurekin, 5 aditu Heptamerona izeneko lan honen inguruan hitz egiteko. Lehenbizikoa Amaia Alvarez izanen da. Bera irakaslea da Nafarroako Unibertsitate Publikoan, zuzenbidearen historiako irakaslea da, eta berak kokatuko du Angulemako Margarita bere garai historikoan. Angulemako Margaritaren bizitza eta obraren testu inguru historikoa bi ikuspegi ezberdinetatik esanguratsua da. 1482 urtean jaio eta 1549an hil zen. Hau da, bere bizitza 16. mendeko lehen erdian kokatzen du. Epe hori oso interesgarria da. Alde batetik, Nafarroako konkista gertatu zelako. Eta Margarita konkista osteko protagonistetako bat izan zelako. Eta beste alde batetik, garai horretan ere bai, 16. mendean, aro modernoaren eta humanismoaren garaia hasi zelako izan zen interesgarria. Nafarroako historiari dagokionez, Angulemako Margarita Frantziako errege Francisco lehenengoaren arreba izan zen. Eta 1527 urtean, Nafarroako errege Enrique Bigarrenarekin ezkondu zen. Hau da, ezkontza hau konkista osteko garaian, edo nolabait esateko konkistaren garaian, bete-betean, kokatzen dugu. Margaritaren anaia beraz Frantziako erregea zen, eta Espainiako Carlos Bosgarrenaren arerio politikoa zen, bere etsaia. Horregatik Espainiako koroak ez zuen begionez ikusten Margarita. Gainera, intelektuala izateaz aparte, Margarita politikan ere aritzen zen, eta Frantziako eta Nafarroako gorteetan eragin politikoa izan zuen. Bere garaiko abanguardian kokatzen dugu erregin hau. Zentzu askotan gainera. Humanismoaren eta errenazimenduaren korrontean. Garai horretan, erdi aroa atzean utzi eta aldaketa asko eman ziren. Bai politikan, bai artean, bai literaturan, erlijioan eta abar luze batean. Eta Margaritaren bizitzak aldaketa horietako asko erakusten ditu. Adibidez, emakumearen rolaren inguruan eta erlijioaren inguruan egin zituen hausnarketak aurrerakoiak izan ziren bere garairako edo garai horretarako. Guzti honen ondorioz, ikuspegi anitzetatik esan daiteke bere bizitza eta bere obra berreskuratzea oso ariketa interesgarria dela.